Kaixo, bideo honetan azalduko dugu zer diren tarte bereizgarriak. Zelan kalkulatu tipifikatuarentzat eta edozein motako banaketa normalarako hurrengo bi bideoetan ikusiko dugu. Oraingoan bakarrik egingo duguna izango da ulertu oso ondo zer dan tarte bereizgarri bat. Orduan, definizioa irakurtzera goaz. X aldagaia mu batazbestekoa duen banaketa bat badu, P probabilitate bati dagokion tarte bereizgarri esango diogu batazbesteko horretan zentraturiko tarte bateri. Hau da, mukenka, mugeika. Zer da, hau da tartea. Mukenka izango da tartearen beko muturra eta mugeika izango da tartearen goiko muturra. Beraz, X aldagaia mukenka eta mugeika artean egoteko probabilitatea izango da P. Deituko diogu P edo batken alfa. Orduan, adibide bat jarriko dut, bai? Demagun, adibidez, P berdin 0,85 probabilitateari dagokion N0 bat, banaketa normal baten, tarte bereizgarria kalkulatu behar dugula. N0 bat banaketa normal hori hemen dugu adierazita, tipifikatua da, eta kalkulatu behar dugu tarte bereizgarria P 0,85enean. Zer esan gure dago horrek? Aurkitu behar dugula tarte bat, barruan 0,85eko probabilitatea uzten duena. Baina tarte hori berezitasun bat izan behar du. Tarte horren erdiko puntua izan behar da batazbestekoa. Non dago batazbestekoa hemen? Hementxe, 0an, ez da? Hau da mu, kasu honetan 0 tipifikatua dalako. Orduan, bilatzen ari garen tartea, gutxi gora bera, horrela adieraziko dut, izan behar da batazbestekoarekiko simetrikoa. Zer esan gure dago horrek? Tartearen beko muturretik ona eta hemendik goiko muturrera dagoen distantzia izan behar dela bardina. K deituko diogu. Distantzia honeri K deitzen badiot, argi eta garbi hemen izango da mu kenka, eta hemen goiko muturran egongo dan balioa izango da mu geika. Beraz, tarte honetan dagoen probabilitatea hau izango da gure adibide honetan 0,85ekoa. Horrela adierazi dugulako. Orduan, idatziko dugu, X aldagaia mukenka eta mugeika artean egoteko probabilitatea izango da 0,85. Gauza gehiago. Esan dugun bezala, barruan uzten dugun probabilitateari deitzen diogu P. P edo batken alfa. Hau, momentu bat. Batken alfa bat bada, zelan deituko diogu kanpoan uzten dugun azalerari, tarteetik kanpo geratzen den azalera horreri? Barrukoa batken alfa baldin bada, beste guztia izan beharko da alfa, kasu honetan 0,05. Eta nik definitu nahi baldin badot kanpoan geratzen den zati bakar honeri, zelan definituko genuke? Alfa zati bi bezala, ez da? Bi zati hauek, biak batera alfa badira, eta kanpana simetrikoa bada, badakigu simetrikoa dela, argi eta garbi, kanpana simetrikoa da, parkatu, eta hartu dugun tarte bereizgarria ere simetrikoa da batazbestekoarekiko. Horrek zer esan gure da, kanpoan geratzen diren bi zati hauek ere bardinak izan behar direla. Biak batera alfa baldin badira, bietako bakoitza izan beharko da alfa zati bi. Eta alfa zati bi izango da 0,05 zati bi, hau da 0,025. Beraz, nik esan daiket, X aldagaia handiago mu geikaren probabilitatea izango dela 0,025. Hemen orentzeretan konturatzen ari naz, zerbait sartu egiten ari nazela. Edo ez nazela oso koherentea aurreko bideoetan esandakoarekin. Zertan datza? Non gaude? Gaude tipifikatuan, ez da? Eta tipifikatuan zer esaten dut beti? Aldagaiari nola dituko diot? Z, eta hemen X jartzen ari naz. Txarto, Z egon beharko litzateke hor. Esan genuen desberdintzeko normal tipifikatuan erabiliko nebala Z aldagaia. Beraz, hemen, txarton jepartetik, zuzenduko naz, hor ondo ikus daizuen, hau da Z, eta hau ere Z. Venga, hurrengo bideoetan arte.